Harluxet Hiztegi Entziklopedikoak onera definitzen du gaurko hitza. Bainu jantzi, izena, igeritarako edo eguzkia hartzeko jantzia. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu bainu jantzi hitzarentzat. Igeritako. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Bernardo Atxagaren soinu jolearen semea nobelatik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Bere irudia ikusi dut itsasoaren ertzean, bainu jantzi berdearekin, kometa baten ariei tiraka.